ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota gurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara, zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Bueno, eta lehen esan bezala, bezeroak ez ezik, hemen badaitugu produktuak saltzen dituzten andrak eta gizonak. Kaixo, zuri izena zen jagunon? Josefina. Josefina, eta nongotarra zara? Ni Busturikue, barrio San Bartolome. Abitzu San Bartolomeko, Busturitzi datorkigu Josefina. Eta hemen postuan, ikusten da, produktuak oso edarrak dituzula, zeintzu dituzu? Aurkeztu lazai asko. Ointza zoien karakola saldu diri eta intxorrak. Bitxu, hemen, Laura, hemen, bitxu, bizitik daude horreinik, esaten du Josefina, momentuz, klaro, gabonak laster bide batez datozelarik, karakolak saltzen direla asko, eta intxurbe, bertokoa. Bai. Eski, presizio aldetik eta honena zara, ez da bertokoa. Presizio, kompetitibo. Hori. Ondo. Beti nantzien. Honek intxorra alditzu hau patara. Harto. Hemen, entxurrek eta karakolak ez ezik beste produktu asko ere baditugu ikusten dugun bezala. Bai, honetan ez da gehien dagoena, baina porru peukiota, jakaba diez, anoritxe peukita, jakaba jaztai. Itzel. Egon zinen urriko ezken azte lehenien? Ez. Zinen izen? Ez, nitzen juen ze ez da egune saltzeko. Hori izatezen debe askotak, makizu. Askotan aztelen zuri baten gehiago saltzen dela bertan egunin baino. Exactamente. Jakimen gauzen, norbait maite duzunik zorionagurrak botateko, ama maite zaitut seme alabak, familia artekoak, norbait matiez? Famili guztize, baina alabak banan ganetik. Eta ondo deritzuzu Gatiburen euritan dantzan, kalien eurizetan lez, euritan dantzan alabantzako? Abestize jartzen baldion badigogu? Euritan dantzan, Gatiburena, zure alabantzako, dedikata? Bai. Esan bezala, Gatiburen euritan dantzan, Josefinaren partez bere alabentzako. Euritan dantzan! Bizirik nau, dago lan sentitzen naz, topera nau, geurin ork ez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu nahitot, gaurkoan gogo bateko teta, kale gerdizen ez dut inoren baimenik, bier dantzan azten nazi, dantzan kalien, danak begirege, dantzan kalien, eurize da. Eurize da. Zaparra da goitik bera, da salpoka potxingoan, azki sentitzen azmi, busti-bustike, da guretan da goitik bera, ustaritzen zen gazteixen, bardin jausten direk, kalien. Euritan dantzan, kalien. Euritan dantzan, kalien. Udazkena eta gerro bazarra, zer gehiago bide, zori jontzu izeteko, joan etorri bet da gure bizitzetan egonek, ostizek dire
Haiba, ostara be Geno hemen, haupa Geno. Ia, nire aiztie bizide Miami. Miami. Bai. Gaur da beran egune, Garra zure iztien egune, zelan da bere izena? kontxi. Bai, lelangoko izena Martina dako. Abitxu? Bai, kontxi deitutzagu bigarrena beti. Da, zorizonak, kontxi. Zorizuna kontzi, beronen Genon partez, Ba, eskertzen da musu bet handi ben nebetxepe. Bueno, ba, Genoren partez, Eta lehen ez dute haitxetu, bai lobari, be gudot zorizonak emon, ze hantxe datorren estin izango da loba baten egune, izaron egune. Izaro. Bueno, ba, Genoren partez, bere iztirentzat Miami bizidan aiztirentzako, eta Izaro mugizen bizide. bere lo batzu Izaro. Bai, dako beste bat, naroa be bai mugizen bizi. Abitxu? Da, dako, aitor, bermion bizi dena mutiltxu. Aha. Da, danantzako zorizonak. Ba, danantzako, Apurtxu bete emozionata. lasai, logikoa da, normala ikusten dut. Ba, bakizu, Aitor bermion bizi den lobie naroa be bai, mungizen bizi den labo batzue, eta Izarorentzako. Ba, hoize, Egune, datorren 25 izango da. 25 azaruan. Egune, bai. Ondo ba, mila esker geure artien zorizunak emotiarren, muso handi bet. Eskerrik asko. Euskal Herriko lau haizetara ikastola eta euskarari omenaldi bat jalgi direlako jalgi plazara Urdaibai biosfera euskararekiko biosfera Bihotzetik bihotzera
1-0. Con dinero y sin dinero, hago siempre lo que quiero. Si la palabra es la ley... La palabra es la ley. Así que llueve, ai euria zenbat ez arrasala ez, bromi da. Bueno, galderatzu deiteko izen da. Zuk kontroletazu Bermio mundaka bosturi enteren, ez txoritxuk ezazte. Zein leku dala pentsetazu Bermiotik politxena, erakargarrizena? Zuretzako zein izango litzeteke Bermioko lekurik tokiri politxena? San Juan Bueltie eta parte zarra, Bermeoko parte zarra. Bastarre hori. Bastarre, San Juan Buelti eta Bermioko Portu Zaharra. Bueno, jak eta hemen gauzen, bueno, zuri izena alde zaharratik igual. Hilario. Hilario, norbait zorion agurrak botatateko edo, ez da, seme alabari, oi, maite zaitxuztet, edo eta nire bilo berentzako bere zorionak ez dakin noz diren, Bermiotarrentzako nor zoriontzeko? Ba ez daitz, ez da tozto, lehen momentu burur ez da tozto, ez daitz. Gentieri, igual Bermiokoari edo, Urdaibaikoari edo, Gernikatarrai, non hori? Bernotar danari. Betxo, honak etxerako itxen dugu, harto hori bide, Hilario, esan bezala, zea maiz da gure abeslaria, bueno, kasu honetan taldekideak, eta negua joan da, eta abestia Hilariok Bermiotar guztientzako.
Bueno, ba, hemen gaude, hemen gaude zuzenean, Bermion, ai, hemen daudela kamarie. Apai, zure izena zein je? Enkarni. Enkarni, eta zuretzako, zein je Bermioko tokirik edo lekurik politzena? Niretzako, Portue. Portue segaitxe baina. Bueno, Mandazarra. Mandazarra eta Portue. Bueno, mila esker, nonor zoriontzeko Bermioko herritarrak edo. Zoriona? Danari. Eskerrik asko. Da zuri bai, Enkarni. Bueno, ba, hene bada, ikusten duzu, ba, Enkarniren partez, denontzako zorion agurrak. Eta guazen, ba, pirritz porrot eta marimototzen abesti batekin, Enkarnirentzako eta denontzako. Koloretako ametsak ez nanagoenean, eta ezin doak hartu, gaur iristen denean, sandoka hasita egan, egiteko gogoa, nire bihotza taupaka, ailertzera doa, elkarrekin hankaz gora, uzbera jartzean, unelean sartu eta urritzika hastean, itxilorekin funtsera, egiten zudanean, begietara begira, hausen nahi dizut esan. Begietako diztira, garrea ahoan, ezin ditu izkutatu, zuzitakoan, hanka eta eskuetan, gutzean dardara, nire bihotza taupaka, ailertzera doa, elkarrekin hortza darra, margo dugunean, izkiluan nire izena, idatzi duzunean, irratia piztu eta, gau hau entzutean, begietara begira, hausen nahi dizut esan. Ai, norekin gaude, zein da gure plazerra, zure izen da zein je? Nire Pili. Pili, eta gaur kamerakin urten dugu Bermioko kaleetan galdetzeko bertoko biztanleei, ea zein je zuretzako lekurik, tokirik politzena Bermion. Tokirik politzena zer izango txupa, hemen tokitzek asko dauz, nahiko dauz. Bueno, asko kezazti dana diela politzek, eta igual errazoi eukiko da, nik ez dait, Bermio enaz bertoko baina, zeuritzako zein je erakargarriena politzena. Politzena, ni pensando, torrotero mandie, porto mandie. Bai. Portoko mandie. Bai, porto mandie. Bueno, eta ja, hemen gauzenez bide batez, abesti bet politxe dukogu kolore deitzen da Zaldiboboren abestia, eta noreri eskainiko zenioke ba abestia, kolore norentzako, gurezeko gatzun, zemientzako, alabientzako? Neure lobantzako. Lobantzako, loba dozuz? Bai, neure lobat izonek. Eta segaitzik zorion du beraien urtie da? Ez, pasan hastien eskondu indizelakon. Aba, ai, kotilio. Eta ikusilik edo jentin hortzu dien zure loba? Bai, claro que si, haun etorri. Bize die zure lobak? Ene bada. Bueno, hemen dena familian gelditzen da, Bai, zapatun eskondu diez, da pasadu, boa. Esalei, zelan pasadun? De puta madre. Justo, zori, krizena da. Eta zeure izina zine ba? Jone. Jone eta? Niri Iban. Eta bisok eskondu berri zauduzu. Bai. Eskondo berri? Bi musu handi eta esker mile, zuentzako kolore Zaldibobo abeslariarekin. Bi musu, benetan. Zorionak. Besterik gabe, Enkarniren partez, bereientzako, bilobentzako, zorion agurrak eta eskondu berrientzako, ai, enamorau, sales behia, bai, oso maite minuta zeuden, bereientzako kolore, abestia Zaldiboborekin usten zaituztet. Animo!